Dendariek badute non birziklatu. Gipuzkoako fruitu eta barazki azokan adibidez, San Markoseko mankomunitateak kartoi, egur eta plastikozko kaxak jaso eta sailkatzeko sistema barneratu bat jarri du bertan. Merkatari guztien jarrerak ingurumena zaintzen laguntzen du. Bueno, Bilarrarte, Juan Mari, ikusten ez da bat ere kostatzen zure apurtxua egitea. Ingurumena zeurea da. Zeure apurtxoa egiten ari zara ingurumenaren alde? Informazio gehiago ingurumena.net eta 012 telefonoan.